Nafarroko gobernuak gaurko kontseiluan Monbake enpresa taldeak Tasoareko lantegian opilak ekoizteko linea berri bat sortzeko bultzatu duen proiektua interes foraleko inbertsiotzat jotzea erabaki du. Gaur egun duen ahalmena bikoizteko. Enpresak 20 milioi euroko inbertsioa egitea aurrikusi du eta 3. ekoizpen lerro bat nabearen espazio erabilgarrian txertatzeko pentsatua dago. Helburua 2024an 16.000 tonako ekoizpen volumena izatetik 2030an 32.000 tonakoa izatera pasatzea, hau da, ia 150%ko igoera lortzea. Tasoarren planteatutako handitzeak instalazioaren jarduera nabarmen aldatzea dakar, eta horrek ingurumen baimen integrala, hainbat obra lizentzia eta hainbat instalazio legeztatzea eskatzen du. Aurrikuspenen arabera, obra zibileko lanak, ekoizpen makinaria berria sartzea, zerbitzu orokorrak zabaltzea eta linea eta probak muntatzea datozen hilabeteetan amaituko dira, eta lantegia urteko 2. seilekoan ekoizpen sartu ahal izango da. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.